azkenen gauzak ikasten dira, baina be ikasi daitezke ondo pasatzen, eta hori da nire ustea. Eta uste dut be Euskal Abenturak bermatzen duna. Batzuk bideak jarraitzen, besteak bidean galtzen. Ez itzuli iraganera, oraina bizi behar dela, baina beti itzuliko gara, zoriontsu garen lekura. Mendi puntako ilunabarrak, zapatu bakoitzeko parrandak, onenetan, txarrenetan. Mendi puntako ilunabarrak, zapatu bakoitzeko parrandak, onenetan, txarrenetan, bizitzari eskerrak. Begiratu segundu batez, lagunak zure ondoan daude, kontzertua amaitu arte, azken hitza bestu arte. Begiratu segundu batez, lagunak zure ondoan daude, kontzertua amaitu arte, azken arresa hartu arte. Mendi puntako ilunabarrak, zapatu bakoitzeko parrandak, onenetan, txarrenetan. Mendi puntako ilunabarrak, zapatu bakoitzeko parrandak, onenetan, txarrenetan, bizitzari eskerrak. Zinez, azkenean, hau gure buruan haunditze bat edo ezagutzen ez genituen realitate batzuen kontzientzia hartzeko esperantza eta momentu bikain baten hartzeko esperantza euskaraz. Mendi puntako ilunabarrak, zapatu bakoitzeko parrandak, onenetan, txarrenetan. Mendi puntako ilunabarrak, zapatu bakoitzeko parrandak, onenetan, txarrenetan, bizitzari eskerrak. Azkenean asko ikastea egunero, hemen, nire ustez, ni atean itzanen, nik uste dut pertsona berria izan ditzala, eta ateak ona zenen oain, uste dut be pertsona berri bat bezala ateak ona zela. Honekin gure herrian, egunero nora